pues te jodes. Trabajas. Intel Pentium i5. Vale, comenzando, dago kargatzen. Mobilak esan dit zuzeneko hasiko dela. Dago kargatzen, dago comenzando eta daukadan ez delaya eta bar. Ba beti... Eta bestean, War Thunderran lortu dut ja waifuaren tankea. Ondo, kendu dira... Meske dago beste tanke bat dela berdina, Akalduin. baina aldatzen di izena. 7 vidas. Viste salen... Ba, imaginatu hemen dagoela Kongo bat eta gero dago, ez dakit, daudela lau Icepack, EA eta azkena Kongo, borrelako zehoz. Ez que niri War Thunderran nahiago duitu dute gazkinak tankea baino. Bueno, ni tankeak, justo tanke hori zegoelako. Vale, hau zan... nola egiten zen hau, porta, crear división. Aceptar. Hori da. Vale, badirudi ondo dala dana, itxon konpratuko dut, entzuten dala. Hemen dagoela Kongo bat eta gero dago, ez dakit, daudela... Vale, zuri entzuten zaizu ondo. Icepack, EA eta azkena Kongo, borrelako zehoz. Ez que niri War Thunderran nahiago duitu dute gazkinak tankea baino. Bueno, ni tankeak, justo... Pizkat, nolabaiteko eko antxeko bat edo horrelako zeusen entzuten zaizu de fondo. Hori da holan... Ez que beste egunean egon nintzen neskatein jolasten Heroes of the Storm eta ez daki zer ikutu nuen. Bueno, hori bestela doanean konponduko dugu, baina bueno. Vale, botako du tweet bat eta bitartean jarriko diote batalla, azteko bilatzen. Hasiko da batalla. Listo, estoy listo, batalla. Vale. Vale, eta bitartean botako beste tweet bat. Esan ez bagaudela zuzenean. 1000 bat, pixka bat, 1000 puntu baino gutxago falta zeskite igotzeko lortzeko egazkin ontsa, nik uste pixka bat onak badira partida, lau post partidetan lortu dezakegula. Bueno, depende de partida batean. A ver, bederatzireun puntu esperientzia partida batean sería un poco complicado, Zenbat? Bederatzireun da piku falta zaizkite horrelako zehose. Bederatzireun da piku partida batean egin dezakezu. Nik normalean dago 200 inguru edo gutxo gora dira. Bueno. Kontua dela boten kontra, eta hori apur bat gentzen dizula gauzak. Boten kontra, ez dira boten kontra. Ni aterti zeiden plan boten kontra moduan. Nahi duzunean. Kargatzen dago, hau. Ni txauten nago orduan. Baten bat jasi dira mugitzen. Geitxiko dut apur bat hemendik jokuko volumena. Teorian, jokalarien kontra gaude, bai. Kongo bat dago hortik. Belfast, el HMS Belfast, chaval. Kontuz, entzun dudalako orain armada... Hostia, con los reflejos, hostia, kristo neuritea. Entzun dut armada ingelesa nahiko txetoa dagoela, Bakarrik dago itxasontzi bat. El HMS Belfast. Joder, tier Saspi. Gomendatzu behar dizu serie berri bat, en plan de mofa. Zein? Igual ikusten zaude. Zein, bota. Keigo deitzen da. Bez, ez dut... Zeit ez da entzuna egiten.
Rigor científico dela batalla batzuk piztina batean, plataforma batean, neskak bota behar dutuztela beste neska batzuk, bularrak eta ipurdea erabilita. Ondo. En fin. Ba, hortik ja ikusten dira itxasontzi batzuk. Vale, kainoia birauko ditut eskerretara. Hasi zera grabatzen. Bai, zuzenean gaude, bai. Vale. Lagpizko... Robotokeriak bat World Warshipen. Pizkat lagekin doa, ez dut ikusten nire zagua. Barkatu people izan dira arazo teknikoak. Ba, ez, ondo doa. Ez, pentsipioz ondo doa jokoa, ez dakiz agatik lag pizka batekin ikusten dudan. Alta erabiltzen baduzu, kalkulatzen duzu zenbat segundu behar duen tiroak itsasontzira gutxi gora bera heltzeko. Mira. Vale, nik girau behar dut. Me disparan! Ya dago, ya, para noobs jarrita, ya joko hau, o sea, no me fastidies. Punteria txarra dute. Bueno, nik akorazatu batekin nago oraintxe bertan. Zuk zer daramazu destruktore bat edo zer... Horra. Ole. Perfecto. Para el objetivo, hostia, daude pizka bat... Kainita, daude... Fokus pizkatxo bat egiten, hostia. Hala, badaute zorpedoak. Nire akorazatu batekin nator, robote baino tie handiago batekin, kasu honetan nire waiforekin, kongoarekin, eta bueno. Kauen, kendu didate. Ai. Hostia. Daude egiten un focus a mi, chaval. Joder, eta berri zutea, claro! Minutu bat, hasta que... Lasaiak akorasatuak garela. Claro. La buka, que... Kontu eso dela en mi ángulo de tiro, Zen, joango naiz, motelduko naiz. Hor dago bat geldirik. ¿Qué hace quieto ese hombre? Es una diana... A ver. Nik ondo da oso, Sí, jarre dezakegu. Motelduko naiz. Txuen. No te escapas. A ver. Itxasontxe bestaldera. Fuera. Buah. Buah, o sea, ni uno, tío. Que tengo la puntería en el orto, Konpondu behar du itxasontxea, este element txikituko naute, baina ondo. Vale, zutea bukatu egin zait, ondo. Ni bizirauten nago. Aldudan moduan. Nor dago tirokatzen. Venga, mango diogu. Perfecto. Aldatu dituzte kainoien soinuak eta holan uste dut, iruditzen zait. Ezberdinak direla. Zuka egazkin untxeak probatu dituzu? Pasan urtean Fragotan ziru esan, Fragotan nuen bat. Osa, heltzen bazara bat desblokeatzera, ni zutaz fidatzen naiz. Sí, pues... A lo loco. A ver. Giro. Vale. Eta puntuak aria lortzeagatik. Ponduko dut itxasontxa pizkatxo bat. Daude hor biakorazatu horiek, pizka bat. Dandola eta barra. Ez garelduko.
kaka. Bueno, behar rapatu dugu, lasai. Zenbat geratzen gara gure talde? Ba, pibat gaude gure taldeko, Esan me dut jodas. ez nire eltzen kainoiak direlako oso geho motelak abuntatzeko garaian. Bueno. Ladarretik atera zizkite. Bueno, behintzat iragazten doaz. Hombre, nik esango duzu gauzat, eta da, jolastu ditudala nahiko partida eta oso partida gutxi galdu egin ditugu gara. Bueno, ni galdu egin ditut, baina bueno. Galdu izan ditut partida asko eta emaitza honak lortu. Lotu dituzte gainoen soinuak, bai. Galdut gehiago World of Thunderrean, tankeekin. Hortik baten bat ateratzen da bil. A toda máquina va atrás. A ver, guazen flankeatzera. Iakora satura ateratzen den. Dio. Ya está. Eta hasi dugu. Jode. Bueno, Irureun dago eta bat esperientzia. irureun da maika punto. Nik irureun dago eta bat. Portura bueltan. Siento guztu zen una batalla, pues qué carajo. Baitu. Eta maigarren nivelera heldu naiz lagunok. Admirante ego dit niveles. Ahora se le mango diodan. Zer da, cargador experto. Na. Bi behar ditu gehienetarako, vale, pues nada. Momentuz ez eta modulutan. Beratzi mila laureun behar ditut. Dito 8.000 beratzireun. Le quiere 406 más de experiencia. Zenbat? Laureun eta piko? Laureun da 6. Ba, partida baten. Prest. Ni prest? Ba, es que ez nahi guztuen ematen. Listo. Baitu. Listo. Vale, orain. Batalla. Préparez-vous pour la bataille. Beti gogoratuko dugu pasen urteko World of Warshipen egin genuen hilaretako galdera eta erantzunak. Bai. Nombre del capitán o teniente al que Patton respetaba al igual que a su perro. Eta jendeak erantzuten Hitler, y dices, claro que sí. No la de hori posible, o sea... Baina, barregarriena zen, nombre del almirante, yo que sé, nombre del general tanquista americano, otra batean batek esaten Hitler, y tú como... What? Madre mía. Esan Smith, McCulligan, ez Yo dakit, o sea, ingeles... Izen bat edo horrelako zehozer. Baina bueno, hor joaten gina joleazte desaten dizute, berriro zuek ere hemen, bai, noski, kamiseta bat lortu arte edo premiak lortu arte, mendik ez gara joango. Niri ya azkenengo egunean, me trataba como ya si fuera amigo de toda la vida. Lortu zenuen errekorra azkenean? Pues, uste dute zer, baina bueno, tampoco ez nintzen saiatu. Zan ziren, nintzen izan hemen erretoa, errekorra zuntzitzera. Joango naiz aurreko islaren eskumatik, bale? Bale, ni joango nahi zuratzetik. Bale. Talde lana hemen da garrantzitsua. Bueno, behar bada izango dut, bueno, eske, a ver, gauza da, heldu zait, peluka bat, ez? Dakizu egin nu da lan iblitzeko genderbender bat. Bai. Eta eskatu niola Madrileko neska batik egiteko soifonen peluka. Eta peluka heldu zait, baina gauza da hemen egin dezakela kriston beroa, aurten ez dut uste edo kriston hotza. Eta gauza da ez dakite eramatea igandean cosplay hori, baina estrenatzeko peluka, baina kortuan
izan gabe izate serian sandaliak ero eramaten dituztela. Por eso... Gehi kamera eta guzti hori, ez dakiz ere egin. Nor egin dio tiro eta heltzen da, desde el quinto coño? Bueno, ematen badio bilbainada. Bostu teman diotela, Batzutan pero... lortu izan dut hori, A principio zudako alkanzu arma dekota alkanzu bat eta listo, osea... Frogatu duzu altarena esan dizudana, Bai, baina, meh, eta zer iruditzen zaizu. kaka. Bestaldetik, nire hasi dira Ni tirokatzen, horrela azken den partietan lortu izan ditut puntu asko. Ba. Vale. A Joder, ver, nor nor dago egiten. gure roboteri erasotzen. Eskumatik, Handiak daudelako bestela, eskumatik. ikutsiko duzu. Eta nik hasi behar Maltzur naiz. zikina. Bueno. Vale, ondo. Horrendik ezin dut ikusi. Nik hasi behar naiz biratzen baina daukat Ateratzen irla bat. denean ingo dugu pun-pun. 2,4 metro, txau. Ala, paleto! Ala, sua. Au, au. Au. Joder, sube ya, tío. Eta torpedo, la de Dios, me están Bueno. tirando, ¿o qué? Aliñaros. Kainoi sekundarioak banaiko... Au! ¡Tuba! Esak nahiko ondo egiten dituzte. Bai, gain Batzuten bizitza ere salbatu egin naute. Bai, eta atxotan Ala, zu gehiago... niri batxotan bajak eman dizkidat eta guzti, osea. A ver... 12 segundu. 8 segundu, A ver. este es mío. Joango gara roboteri laguntzera... Bizitza behar dugu... Ole! Ole! Ah, vos Zenbat komazek... eta gehiago eman puntu gehiago. Bai, noski. Handik dago bat, handik dago bat. Ez gara korasatuak izatea Boa. Hala, kruzeroaren bila, horrela. Niz, ez dizute zer egin eta nire erasotzen. Oso maltsurra da. Ole. Hala, aliatu imin egiten. Ja, A ver, osea... Zute bat, benetan? Ezin dut egin. ahora apuntando. Eta horrela galtzen dira tiroak. Hostia, zenbatak orasatu daukadan beste taldeak, ez? Zenbatak orasatu dituen beste taldeak. Ba... Guk bezen besteak orasatu. No. Ni nago hemen baten kontra. Zute bat egin batzutan diot. nahiagut ez egote gazkin ontziak, osea, partidazko... Fastidiatu egin naute. Hostia. Zer da? Ah, vale, etxaila da. Pues a por él. Atropellando barcos enemigos. ¡Ole! Ez, roboteri atzetik, osea, erasorik ez. Es, o sea, lo acabo de atropellar y me he salvado. Vale, ya no me he salvado, pero... Ai, hil ezin zaigu, baina bueno, mendegatuko zaitut edo... Bi baja, eta bat atropellatua, o sea... GG. Eta orain beste puta bat dauka, porque gaude justo bichas ontziako en el puto medio. O sea... Orain vendeta. Robotegilean mendegatuko dugu. A ver, hil naiz beste aurretik eraman dudalako, baina ez besterik, o sea... Ala... Esto es peor que el triángulo de las Bermudas. Eta kilak entzen digute... A ver. Bizitza gehiago behar dugu. Bai, bi akorasatu etxai geratzen dira.
Hartu B puntua gutxienez edo C edo baten bat hartu bai edo bai, porque bestela... Bueno, C dago hartzen bestea. 60.000 punto, 45 tiros acertados, 15 torretas destruidas, 2 bajas, un incendio y uno de... Aurkitzen ez dudana da gure destruktorea. Aurrean, Eta talean honetan izan naiteke oso interesgarria ingo duen lana. Destruktorea dago zen. Joan aurrera, hortik ikusi da... Etxaia, itxasontzi etxaia. Aurrera, noa. Vamos, bilbainada bat lortuta. Baina... Vale, orain ikusten dut... Bizitza eman dut eta itxasontzi bat eraman dut aurretik. Ojito. A ver... Osea, igual partida hau irabazi dugu niri esker. Vale, Badir. Talde lanari esker, ni ere lagundu zaitut. Gutxi gara era, hemen. Eta... Badoa. Venga. Hor dago gure gazkina zeruan zehar. Songokuren moduan. Entzun duzu, ikusi nuen beste egunean bideo bat, La Voz programarena, baina Mexikoko bertsioa, tipo bat elduzera... Mexikon tipo bat elduzera finaletara, bakarrik abestuz animetako kantak. Osea, animetako openingen kantak eta holan. Bai, ikusi nuen bidali zidaten gainera berritan. Sartu dizki hor... Petardada, padre. Vendetta! Ia, 6 segundu... Kale egin! Uuuuy! Kaguen... Bueno... ¡Iruronda, sí! Multa por causar daños aliados. 8 puntu. Ha dicho... Eta dirua asko. Gazaite helduko oso gutxi gatik. Bueno. Módulos... Larogeta 6 punto gatik. Bueno, ni falta seguir a más espimilla berreunda malau puntu. Dios, larogeta 6 punto, chaval. Wasserman con Gorokin. Prest. Al ataque. Bueno, hirugarren partida honetan robotek hegazkin itxasontzia lortuko du. Bai, ez nuen espero ainaren lortzea. Ez badu lortzen, osea, egin beharko du oso txarto. Baina, osea, txarto eginda ere, osea, 86 puntu egiten ez baditu. 86. Aserretu egingo naiz. 86. Ba, 86. 10 puntu gara, 10 puntu bera. A ver, enaiz eta partida txarra izan, osea, 86 puntu hor daude. Osea, ez da komplikatua lortzea. Iniciar batalla. Mapa hau berria da edo ez dakit, zeit ezaguna egiten. Uste dut berria dela, ni ez dut jokalastu inoiz. Nik beste gune egon nintzen partida jolasten eta jolastu nuen zera, dominazio antzekoa, baina zen como anilletan, como una diana, eta jopar zinen anillak bereganatzen irabazteko. Bai, jolastu dut hori. Jolastu dut zeuriarekin. Ez. Ba hori dago nahiko ondo. Vale, joango naiz... Hemen falta igual... Jokuari falta zaiona dira tripulazioak. Nola tripulazioak? Osea, jendea en plan, ez daki, soldaduak hor enredando tiroak egiten eta ba. Ikustea soldaduak... Hori... Eta olatuak egotea, olatu handiak eta bar izateko apur bat emozionanteagoa. Zuk kontrolatua adibidez tripulazioa sartzen badio zuzuk esaten duzuna, grafikoki kontsumo asko igoko dio, porque dira pio bat itxasontzi eta da partida bat, eta baita ere interneta
Azkenean kontsumitu, porque ahí hay unas cositas que se mueven. Hori Eta da, latuen efektua, suposatzen du baita ere kontsumo gutxiago. Joder, ja, besteak ja hortik. Vale, eta gaur, esan. beste egunean ikusi nuen filme bat, zombi horiek superatzen dituztela beste filmetako zombiak. Zombies, tankeak, erabiltzen. Bueno, tanke bat, baina zombiak, tanke bat erabiltzen. Ikusi dut tuita. Amabi. Gelditu nintzen, esaten eta hau, balie direla zombi naziak, baina, ale ere, Vale. Vale, eskumako flankoan dago kruzero bat. Ez dakit nola egin, porque erdiko irlau, erdian... Baten du dene joaten direla alboetatik, vale. Joango naiz eskerreko aldetik. Birau behar ditut orain txertan kainoi guztia, baina bueno. Eskerrera deskumara. Eskerrean igual laguntza gehiago behar dute, ez dakit oso ondo. Badirudi, eskerran ez dakit oso ondo nola neurtu. Zodako ikusten zenbat kolapsatu etxai dauden. Osa, baina, eskerran dago bat, eta hemen ustut baten bat badagoela. Eta badago destruktore batan, atzean. Bai, ikusten dut. Gainera mierda hau da, kriston... Destruktorea oso eskarrak dira. Gainera mierda hau nahiko geldua da, bitu herri bat. Mendik dago akorazatu bat nire horrez aurrei aia. Bai, zu atxetik noa, eta eskumatik beste akorazatu bat. Ez, eskuman bi akorazatu daude. Eta kruzero bat, baina bat dago irlaren atzean. Bestea dago... Justo kanalean. Orain eskerretara robotez... Ondo. Ez jotzeko eta puntuak eskentzeko... Eta korazatu horren bila. Zuri dago tirokatz esaten nuen, neu? Kontuz eskerraldean, gehiago daudelako. Hombre, egin aldeagu sandwich bat. Yo voy directo a estamparme. Nik birau behar dut, porque bestela... A ver... Horrairu segundu... Perfecto. Ba ez. Nire kargatzen daude. 6 kilometrotara nago Beragandik. A ver, gutxi bera, segundua, goitei segunduak nahiko geldo pasatzen dira. Ja, kainoiak, akorazatuen kainoiekin. Vale. 5 kilometro. Bueno. Pentsatuta nuken taktika oso eraginkorra da. Vale, badirudi eskuma aldean baina irabazten da, korazatua naizenez, nahiko golpe asko jasan ditzaket min asko jaso gabe. Eta armamentu... Potentea. Sekundarioa... eraginkorra izan daiteke. Kainoi bat inutilizatu diot. Eta grauka datxetik robotekilanen laguntza. Eta ze laguntza, arma bat inutilizatu dut. Bai. Ni nahi zapudar kasia kasu honetan, hala, zu eta guzti. Eta robotegilean da... Apoyo. Artillería pesada. Ole. Ole, beste arma bat inutilizatuta. Eta... Atropella! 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 Itxen urduko du kamara. Pum, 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 pum. Atropella! Hau da epikoa. Atropella!
Venga. Atropellatu zenuen, hor. Zu gehiago, bizitza behar dugu. Hori ja badago ia makeatuta. Buah. Eta hori da, korazatuak oso gogorrak dira ikusten duzuen moduan. Hombre, hori da... helburua edo. Kendu oso! Badago. Bat falta da. Dagoela eskumakoa, jo, baina eskaraino joatea, Eta orain, txabal, osea, behitu non dagoen. orain irautera, osea, bataiatik apur bat urruntzera. Ez, dago batan, dago como, badirudien kaiauta dagoela. Claro, araño joatea da distantzia nahikotxo. Eta miedo honekin daukan geldotasuna. Bueno, dago. Terereren. Txikusten geroz un panzerren pelikula hori, osea, dispatzen dituzten balak, zer dia, bara bereziak egiteko en plan zuteak eta pertsonaiak edatzeko bizirik. Ni puta idea. Listo. Listo, 180 primeran. Orain bai, desblokatuko dugula itxasuntzi egazkin ontzia. Egazkin ontzia. Bueno, robotek hilean nahi izango zuen egazkin itxasontzi hori adeitzea Akagi. Horrela izango zen bere jipa handia, baina bueno, jarri dezakezu Akagiren irudi bat, osea, eta gero jarri igual guardi zen miniatura. Vale, listo, uste, ezitxo nirosi behar dut. Bai. Ole. Ole. Hemen ikuste dezakuzue gure portua hor zepelin bat, itxasontzi asko. Gaude irla batzuetan, ez dakit orain non gauden. Ditut, gazak, torpederoak eta bombarderoak, bale. Vale. Gure portua da las Filipinas. Eta dago. Prest zaudenean esan, emateko nik ere prest. Monturas. Vale, jarriko diot. Txain nago gehitzen las mejoras. Bai, lasai. Sistema de control de daños. Modificación de la propulsión, modificación de... Acción, vale, hago. Principios hago. Vale, Momentos ez bezia, porque berditut puntuak eta bar hoetxeko. Vale, ditut kaza batzuk, bombardero batzuk eta torpedero batzuk. Vale, prest. Vale. Laguna, gure helburua honako partido honetan izango da robotek hilien apur bat babestea. Zu nik geratzen naiz atxan eta zu joan bazarete aurretik. A lo loko. Ba hori. Eta nahi nazten naiz zenbakiak erabiltzen ja, teklatuan. Piloto automático y números. Gero joan kontatzen jendeari ikuslegoari gure aventura erromantiko hau. Zenbakiak eta bar erabiltzen. Vale. Gutxienez beste etxaien itxasontzia gazinontxea nire berbera da, gutxienez. Hori bai. Hasta tier 6 bat. Tier 6 bi. Hostia puta. Eta nik tier 4. Ai, que me trago el caramelo.
Jolastu zenuen Halloweeneko itxasoentziekin. Ez, baina ikusi nituen. Ni saiatu nintzen jolasten hirurekin partida baten. Eta, osea, egin behar zen misioa, imposible. Ba, nik noa... Hortik. Vale. Ostras, zinez gehiago bildu. Eskerretara edo eskumatara? Nik eskerretara galtzen doa. Vale, eskerretara orduan. Toieko dut, horra. Vale, torpederoak prestoke, vale. Nago kasak bidaltzen ara. Badakizu zin joko falta zaien hemen. Zein. World of Submarine. Zu- Eta, zu- listo, badago tanks. Hegazkinekin, tankekin eta itxasontin badago submarinoekin. Submarinoak bigarren mundu gudan uste galtu zera. Bai, torpederoak dera bidaltzen ditute. Hori zango zen mundiala. Bai. Eta bombarderoak al paso. De frente, vale. Hori ikusti ditugu hegazkinak bidaltzen. Vale, kasak bidaltzen ditut bombarderoren bila. Kentzeko orditik. Ni noa aguneran txori konkistatzera. Eta torpedeak ere daude hortik, vale. Torpedeak daude edera joaten. Horiek dira uste ditut bomba goitik bera. Torpederoak dira torpedoak, jaisten dira a nivel del mar y tiran los torpedos. Eta gero aparte daude bombarderoak. Bidaderiko dugu gure hegazkina, ez dakit zertako balio duen egia esan da, baina bueno. Bai, nago haien torpederoak akatzen, saiatzen. Osa, haien bombarderoak, barkatu, que me diga. Hostia, hostia, cuánto puto caza. Vale. Ba, konta iguzu zure partidea ikusten ez gauden hoi... Vale, barco destruido, primera. den hegazkin ontzien funtzionamendu Da, mundiala. minimapa y paciencia. Bombarderoa non daukat. Bombarderoa non daude. Ah, vale. Hostia, mantxakotu dizkidate de lo lindo. Vale, eta ikusten ditudan ez ditut egin bat. Vale, ondo. Gauza komplikatua gauza. Bombarderoak? Ba, likidatu dizkidate bombarderoak, vale, de puta madre. Vale. Kazak... A Bombarderoak ver, horra. punteria pur bat gehiago beharko dut partida honetan. Oraindik ez dut itxasontzirik jo. Nik bat urperatu dut, Osea... Hala. Vale. Azkenean bai. Eskumatik daude flankeatzen, Daude de hartzen orantxe bertan. Bai, lasei, orain emango dut buelta. Biak orasatuak... Zuntzitea korasatu Vale. hori eta listo. Geratu Nire naiz... buelta ematen... Geratu naiz... Franco hori babesteko. Geratu naiz kasa gabe. A ver... Orguaz buelta ematen... Vale. Gure itxasontzi politarekin... Igual behar bada... Hegazkin nontxien... Jutza eta guztori pizkata aspergarriagoa da jenderentzako. Sí, que os están disparando tranquilo. Vosotros Ja, tirad la baina pompa. ere dagoena hor... Crucer hori... Ba... No hablo nada. Vale, bombak bota dituzte. Eta eman digute. Zeran doa, zenbat bizitza dauka... A ver...
Bai, itxoin, nago... Osea, garo. Bai, nago torpederoak nago kruzero horren bila. Robotegilean zuntzitzen badigute iaia partida erdia galdu dugula. Bai. Osea, robotegilean itxasontzia da oso garrantzitsua partida honetan. Nago torpede... Osea, zuntzitzen manaute, ba, osea... Nago torpederoak destruktore edo bitxo horren kontra hor, zen dagoen toki horretan. A ver... Joder, Hor dago este bat... Nire ez duen modua, vale. Hegazkinontziak zuntzitzen vale. badira lehenago, hobeto. Horrela ja bere hegazkinak min gutxiago egiten dute, osea... Batxuten egiten dizute torpedoak bi aldeatetik bota eta, osea, jaten dituzu guztiak, bai, vale, edo ondo, bai. se los come, ondo. Me quedan 12 torpederos. Orain zua... A ver, vale. Hor dago bestak orasatu bat. Es que kontuz hor daude kaso bat. Boa, galdu ditut. Hemen jokoaren funtsa da, hilko bazaituzte behintzat, taldiari laguntzeko beste itxasontziei alik eta min gehiago egitea. Eta si hace falta los estampa. Vale, bombarderoak doaztea korasatu horren kontra ematen duela dagoela enkaiauta. A ver... Eta torpederoak ere bidaltzen Animo dizkiot. hori gure txaso oso positiboa da, gainera, badago hor geldituta. Bombarderoak eta torpederoak bota dizkiot, A ber, zer lortzen dugun, da gaude bere ganatzen. Bale, be hartu dugu, ostia, hartik dago gure... Bale, ikusi dut, itxoen, desbidatuko ditu torpederoak... A ver... Desbidatuko ditu torpederoak... Iru segundu, akatzeko haien itxasun hegazkin ontzia. Horra. Y espero que sobreviva en el camino. Itxoen ez, lagunduko zaitu zuri. Torpederoekin hobeto. Vale, bizitza behar dugu. Osea... Akoresateok ere nahiko irauteko habilitate ere badute. Baina kainea kargatzeko denbora batzutan egiten da, oso astuna. Eta batzutan galdu egin dut bataiaren bat horregatik. Besteak ditu pilo bat kasa. Horra. Vale, nire torpederoak doazte, hor torpedoak botatzen lortzen duten. Bai, bota dituzte. Ba, geratzen zaiz bakari torpederoak, osea, aviso. Kanpora. Aviso navegantes. Hor dator nire antiaeroak tiroak egiten eta bar. Ya está, geratu naiz. Listo, geratu naiz. Bueno. Zai gustatzen dut piratuko. Hau eginda dago. Biak orasatu falda zaizki eta guren daukagu robotegilean bere hegazkin politak oso ondo manilatzen. Ez ezazki geratzen hegazkinak, ja. Osea, ja, hau dila flota. Osea, hau galtzen bada da gauzak oso txartu egin ditugalako. No, a estampar, o sea, voy a estampar el portaaviones directamente. A ver... Hombre, bestearen hegazkin ontzia galduta dago eta hori nabaritzen da. Nino apur batzu laguntzera alde egiten duzuen bitartean. No, yo voy a rumbo de colisión. Ninoak orasatu hori... Justa aurrean duzunari min egitera. Bai, ni nago en ese rumbo. Eta Leicester bizitza beharko dut berriro. Oraindik bi aldi iraun dezaket. Ni saiatzen ari naiz hurbiltzen pizkatxo bat, porque ya que ez ditudan izazki geratzen hegazkinik, pues... Orain tiro eta bizitza. Gutxienez si me estampo, por lo menos,
Saiatu niri gana erakartzen. Saiatuko Niri gana erakartzen akorazatu hori. naiz. Porque nik ez ditut... Baina eskarra bada niz untzitzen saiatuko da lehenengo. Hombre, noski. Nik saiatuko naiz da... sacrificar el portaaviones, o sea... Soy una mole de 3000 puntos de vida. Saiatuko naiz zure aurretik sartzen, para hacerte un poco de cobertura. Bueno, azkengo kila gure esku izango da, egongo da. Ondo, puntu asko lortzean igara, edo... Itxasontzi asko egin diogu mina... Nik bat urperatu eta hiru egazkin bera bidea ditu. Lau egazkin bota ditugu bera. Hor dako robote gulian ondoan. Ja, baina nik ezin zaitut ikusi, osea, akorazatuarek bizta hori ez daukat. Nire bizta da nena goitik, bale, saiatuko naiz. Baina akorazatu ikusten duzu. Bai, baina goitik, bale, dago niri tirauka. Bale, ondo. Nago buelte ematen, Ni saiatuko naiz un poco de cobertura eta saiatuko naiz birlen artean edo sartzen edo rarago zeo zer. Bueno, urbiltzen, saiatzen ari naiz urbiltzen, a decir la verdad. Urbiltzen porque bestera arma bigarren... Hortik ikusi barko zenuke gutxi gora da. Hor dago, aurkitu dut, horra. Vale, faiago egin dau. Gertatzen dena da, itxasontzi hau nahiko geldoa da. Beitu, besteak hiltzen dira. Ondo, presiona gaude egiten. Orain ja bai ezin duela zer egin. Orain ja bidali gazkinak. Ez ditut gazkinik, esan dudala, horregatik nago mugitzen itxasontzia. Zu Juan ez, zu jarraitu aurrera. Ni aurrera noa. Ez, baina, oza, aurrera nahi dut esan biratu zure eskerretara. A ver. Ez urbildu ni gana, Juan nire eskerretetik edo esan dezakegu. Bera ez ona ez etortzeko zezer. Ni sartuko naiz hemendik. Beto, y si lo tenemos más rodeado que ni sé. Lo tenemos más rodeado al pobre. Ah. Venga, segundo gutxi falta dela. Bueno, Amar. Askar. Vale, Kogu al pobrecito. Lo de no lo siguiente. Uy. Eta oraindik niri teokatzen nau. A ver, itxasontzi hori akabatu da dago. Listo. Eta erasi dugu. 380 esperientzia, ez dago batera txarto. Neko esperientzia ematen du, itxasontziena. Bueno. Ama 6.000 puntu. 354. Eta 46.680 puntu min. Tengo moduluak zenbatekin desblokatzen dira. 1.500, 2.000, vale. Hau ezaki zer den, berandago investigatuko du zen del kontenedorena. Kontenedorak ematen dituzte banderak eta blako mobidak. Ah, vale, hori... Neu prest. Zer du da? Prest. Sei terdeak orainik, jode. Orainik goiz da. Eske partidak hauek diro 20 minutu edo izan daitezke 7. Ja. Barikun, ezin gelditu. Oh, mutxuki bat. Hau berria da. Beitele. Bai.
Urrengo esan? partida jolastuko du destruktore batekin. Vale. Nire beste helburu bada lortzea Fubuki, baina hau ja nire kontura. Bi Kongo ditu gure taldean. Oh, Eta bestean B. baina hori da botak direlako, ez da jendea. Jendea dala. Ez, jendea dagoenean, egon daitezke itxasontzi ezberdin gehiago. Baina nik... Ez daki konturatu zaren, noizbait igual ez daudela adibidez partida batean hegazkin ez itxasontzi ingelesik edo japoniarrik, depende. Ja, baina... Nik ez dut jarri boten konta, ez ezer. Ba, nire ateatzen zeitori, baina bueno, berdin da. Gauza da puntuak lortzea. Ni oraindik heltzeko fusora behar ditut pila bat punto. Noizbait helduko naiz. Ea kargatzen dauen hau, porque vamos. Orain. Bazen pizkanaka, lainoa dago. Dirudi gau ez da. Zu norbait gertatu zaizu joatea zu itxasontzi batekin, joatea bapatean eskerretara eta bapatean beste bat joate eskumitara eta zu jotxe eta gainera zertxa bera? Ez dut oso ondo ulertu. Adibidez, ni nago itxaroten kainoia kargatzea, Bai, ez? joder. Eta dira ez dakizen bat segundo, ez? Eta kargatzen direnean, ba noa eskerretara. Eta ondo itxasontzi ez mugitzea, eta mugitzen denean esketara joan beharrean ni ez jotzeko eskumatara joatea. Eta gainera zerratxea bere menzune penea, zuetor zera nire gana, bueno. Basura aski gertatu zelan, baiten. Ba, nire casa bere bombarderoen bila doazte, eta dauka torpederoa destruktor horren bila. Ziur aski, bidali ditut bombarderoak nire kontra. Vale, dos derribados. Daño moderado. A ver, destruktore hori ez gustatzen. Ni jolazten destruktorekin ez nahi sabila, me gustatu ere ez gustatzen. Ostia, daude kriston kaina emoten niri. Osea, etorri nire kainoien Epa, no. sekundarien parera, osea, literalki jateko. Vale, Eta gaina torpedo. dira oso askarrak. Torpedoak bota dira. Ez dut baietz. Joder! Vale, zuntxituta. A tomar por culo. Ostia, kontuz... Ba, emango diot lagun bat, ez. Uf, normal. Ez que destruktoreak, osea, gorroto ditut. Venga! Nago beste derriban... bat. Nago derribando aviones como loco. Oren joango gara destruktorea laguntzera gure taldeakoa delako. Joder, nago Gainera korasatu baten kontra. Bukake... Behin kalde egin nuen torpedoak 500 metotan. Osea, ni eta torpedoak gainera dago, ematen badituzu partidetan ez dakiz zenbat itxasontzi torpedoekin, ematen dizkizute diru eta bar, osea... Ni torpedoekin naiz... Orain bidaltzen dizkizu torpederoak laguntzora, Vale, listo. Torpederoak laguntzera doazte. Joder, korosatuen aurka gainera dira oso onak.
Gauza da berak orain dituztela destruktorea botatzeko torpedoak. Sortzi hegazkin lehertu ditut. Eta orain nire hegazkin... Ba, ez ditut kasarik, Ez ditut kasak. Zubete dituzu torpedoak? Ez, nire torpederoak bidean doaz. Mierda. Bale, izan dira etxaiaren torpedoak. Babestu behar dugu gure bandera, Babestu behar dugula gure bandera. Ba hor dago kruzero bat laguntzeko, ni orain buelte ematen nago, baina ez dakitzen bat... Ja. Ez, nik ezin dut asko egin, bez, mazke... Ozen, ni nago en plan... Mordor. Ez, ni ditut kontuz doaztelako nire torpederoak, Daude iaia hor ondoan. Urbildu. Osea, imagen hau da... Ikusteko etxaia oso urbil. Vale, venga... Putos cazas enemigos. Hostia, besten. Vale, bota ditut... Vale, bota ditut torpedo, vale. Torpedero gabe gatu baina, bueno. Ba, eskibatu ditu, ke cabrón. Kontuz, torpedo bat doala zu gana, kontuz. Buah, Hala. Egin daten mina oraintxe bertan. Egin didaten min oraintxe bertan, txabal. Vale, Juan jarretu gora eta bilatu bestearen hegazkin ontzia. Bere? Bere hegazkin ontzia. Horretara noa. Bidaliko du nire torpedora behar gora, ea zer topatzen dudan. Eta bidaliko dute hegazkin bat ere. Vale, bota gora dana. Joder, egin didaten aberia, momentu batetan, txabal. Aurkitu naute. A ber, hegazkina, osea, joan zaitez... Bandera ingurura edo bandera atxetik. Ni noa banderara. Osea, ni erradarrak aurkitu beharko luke. Nire torpederoa heltzen dabil. Ba, ikusten dut mapan. Leiztere hegazkin etorriko da bueltan. Eta uste dut gero, betxen badut Kongo ere bota dituela torpedoak, edo horrelako zerbait, gero begiratuko dut. Vale, aurkitu dut. Listo, aurkituta. Torpederoa, kontuz, bota hegazkina bere kasaren bila. Daura bidatzen nire torpederoaren kontra. 13 kilometro, triple bat. Vale, Nire torpederoa akatuta dago, pero, vamos. Bai. Akatu egin didate torpederoa. Ba, justo torpedoa bota dago. Nire galdut, itxasontxea desagertu da. Claro, nire hegazkina ostea, bale, eman diot. Dago... Epa, hor, itxoen nola egiten dut, hemendik. Ezin dut markatu. Lehen markatu egin ditut, ez dakit nola, baina... Gainera ez dut botako ikusten ez badut. Vale, hor aurkitu dut, aurrez aurre gainera. Dago isla ondoan. Ba, ikusi dut.
Ui. Bueno, nala. 14 segundu. Amoi mila punto egin ditut horrengokoan. Sortzi egazkin urperatu ditut. Bueno, horre bat egin Horrat ingo dugu. Benetan, ose, daitza sontxe esan diet ez digo ematen. La puta surrealista. Bueno, tren bere basea gau de gure ganatzen. Hau irabazita dago da, edo itxasontzia edo basea, osea... Ez dakit torpederoak edo porteroak gertzen ez eskio askoratuko, porque ni sortxe egazkin lertu dizkiot, orduan... Kasak Eta aparte. kentzen digutekila. Bueno, urrengo partida jolastuko dugu Destructor batekin 4 segundu eta banator. Bai. Bueno, badiru direna ondo doala lagunok, esperotu guztuk esatea, aprobetxatuko dut iragarki bat sartzeko, porque soy muy cabrón. Bueno, komentatzea, bueno, main bat gozo herri ikustitzak egula nola kofreak ematen dizkute banderak, dirua eta lako gauzak. Bueno, horrengo helburua, módulos... Boke. Ojo, ya pizkat desenteagoa da. Vale. Teorian hemen... Kanpora eta izokase guretzat. Logiko... Eta orain biratuko dugu zenbat puntu falta zaizkigun minekase lortzeko, eta behar ditugu 17.068. Aupa. Bueno, Jarri itxasontzia eta guazen. listo. Pero Noizbait helduko naiz. Pero ez... Kongoura heldua naiz, izokasera helduko naiz noizbait. Eta ya Yamato, ba bueno. Yamato. Ez, osea, eltzera Yamatora, osea, nahi edo ez, osea, kostatzen da pila bat. Hombre, azkenean, eltzen zarenan ja tier, blau, bost, sei hoiek ja dira, azten dira esaten nahiko... Nahikotxo punto esperientzia eta holan. Eman barko zizkiguten guri, en plan, itxasontxe bat erakusteko eta bar egiten dugulako euskaraz, ez digute ematen. Ja. Ditut oraindik kanjeatu gabe pasan urteko, ia urte bete, pasan urteko kodigoak, Fanan Siriusekoak. Ditut hor kanjeatu gabe oraindik. Igual Fanan Sirius honetan, igual erpidun nahi, igual baten bat goratzitzen badan nirekin, baten bat operetuko diot igual. Sosketatuan? Ez, han nauenean, plaz, erpidun bat, ba, pum, tori, opari. Ni ez dakit, nahiago nuke premiunetan armada japonierrekoak egoten badira aurten. Hombre, ez dakit. Erate barko zuten joku bat, eske dago bat dela Kantai Collectioneko amak bakarrik jokatu aldena Japonian. Eta Ja. como, osea, esportatu. Dago... World of Warship mod bat izatea, World of Warship mod Kantai Collection. Dago egingo dute, bueno, egiten daude, War Thunder, osea, hau, Wargaming de Guerra egiten beste joko bat dela en plan con mechas y la de Dios. Horreko jokuak bat daude, bat dela de Pacific Rim. A ver. Ikusten hau kruzero hori, igual nire biderdian jarriko dela torpedoak botatzeko leku horretara. Vale, bombardero bat. Lekua aseguratzeko. Ez.
Ez que horrelako gauzak ere egiten dituzte. Bat pikutara. Beste bat pikutara. Enkasen bila. Bueno. Agunea hartzera goaz. Ni nago hor dago destruktore bat, nago torpederoak horra bidaltzen. Eta ikusten dira antiaereoak. Osea, ikusten dituen antiaeren tiroak dirudite txikiten egiten genuenean. Vale, torpedoak Egiten botatu. zenuen pertsona tiro egiten eta tiroen efektu hori marrekin. Bai. Da berdina. Eta oso barregarria da. Vale, ala. Ui. Akorasatu batan. Vale, beste gaskin bat derribatuta ondo. Nago kasak kentzen hori ondo dago. Vale, bomba. Saiatuko naiz. Torpedoekin ematen. Baina, osea, askore ez naiz fio. Vale, ondo doa. Horregatik gure kainoi hauekin min asko ez duten ez egiten, saiatuko gara zehoz ere egiten. Vale, kasak kendu dizkiot hori ona da. A ver. Dice, beitu, bombardoren bila. Primeran. 1980 puntu min, osea, kaka. Leister botal ditugu torpedoak. Hiltzen eman haute lehenengo, a ver, kanpora hortik. Aia kasak kentzen dizkio dan. Buah. Kanpora hortik. Eta behar dugu kea. Esan dizun, ni destruktorekin naiz nahiko baldarra. Vale, ona. Ostia, kanduko dizkidate kasak benetan, vale, bat derribatuta. Beste bat derribatu, venga, hombre. Bat gelatzen dala. A ver, gaskin horiek. A ver. Zinute, daukat kasak bere kasak akatzen. Mierda. Ni apur bat Bota... urruntzera noa bataiatik. Kontuz dagolako hortik beste... Vale, bi kasak geratzen zaizkit. Zeratuko naiz bere kasak akatzen. Teorian dira bere azkenengo kasak. Zena, iltzartu dago... Vale, ondo. Wow, eman dioten pedoekin itxasontzi bati. Vale. A ver. Nik mugituko naiz, peskat, ara... Vale, ea torpedoekin... Zer lotzen duen egiten... Torpedena bai dela gauza raro bat. Amaike egazkin bidea ditut Tirena pikutara. batzuten da oso frustrante, botatzen zuna tiroak eta ez dios ematen, eta da... Hala, hor doaz gure torpedo maiteak. Torpedos des. Hostia, ondo bat eman diogu, ondo, eta horrein bombak, ai. Pan focus a lo loco. Vale, ondo, akatu ditut bere kasak, vale, primeran. Ondo. Zen egongo da... Zer dago zen eta ez daki zer den. Zaitzen neniz bere torpederoak harrapatzen. Pitu bombarderoak. No. Bombarderoen bila. Neiko ondo atera da hau, Bai, nahiko ondo dela, bizirik nago, oraindik. Neuka bi gazkin urperatu, bueno, derribatu egin ditut.
Vale. Orain bidaltzen ditu torpederoak eta bombarderoak ara. Bale, hor gaina dago akorazatu bat. Lasai. Torpederoak bidean. Sortzi sektorean. Torpederoak bidean. Eta bombarderoak be. Bale, beste gaskin bat gutxiago. Bale, bale, derribatu egin ditut. Esto torpederoak bakar geratzen zaizkiola bestearen itxasontzi egazkin ontziari, ez mana hiltxartu. Ni torpedo batzu botako dizkio, tia sortea dugun. Eta... Nahiko horrun zaude horretarako. Alde ingo dugu. Bai, nire torpederoak... Hau ez dut oso argi ikusten. Nire torpederoak eta nire bombarderoak badoazte bidean, lasai. Oh, peitu. Nire torpedoak ez dira urbildu ere egingo. Amalau ebazkin apurtu ditut. Buah. A ver. Vale, hor dazte torpederoak. Eta bombarderoak. Oh, zutea egin diot, que bueno. Impacto, derribado. Eta orain desagertu bingo gara. Derribado, amaboste gazkin derribatu ditut, txagal. Zenbat? Amabost, amasei. Egin dio zute bat akorazatu horreri, Ni egazkin basuntzitu dut, nahi gabe. Vale, ondo. Vale, berarekin izango duzuen nik ustut baietz. Botako ditut egazkinak suministratzen berrizun ministroak hartzen dutenean beste egazkin ontziaren kontra. Teorian ez ezkio geratzen egazkinak, teorian. Au! Vale, agertu da hor akorazatu bat. Vale, listo. Gure bizitxapur bat salbatzeko. Bakar geratzen da... Bueno, osea, agur. Bueno... Eterain partida, robote gileanen ikuspuntutik ikustera goaz. Hemendik. Lehirazit, segazkin politak. Hala. Bariduri pantaiatik aterako direla. L-Shift. Zin da L-Shift? Hau ez da. Vale. Torpedo akorrado azte, daude antiaria gaur J fuego. Kamera libre. Badakizu ezin den L-Shift tekla. Oh, bi zut egin dizkiot oraintxe bertan. Buaa, txabal. 21.000 punto. Eta hori doazte torpederoak, ojito. Urrun daude. Gereko ezigu gure puntuazioa. Eta 4.500 da, neo. Itxason txeko izan moduan dago, zuntzitzeko, baina gu oso gutxi falta zaio. Hostia, bi baja hor. Zumbas eskume de llenos, ole! Torpe batekin emonda. Ez dakit zenbat bizitzak hazen zaion, baina torpeza gutxienez 3 bomba eta torpedo bat eman dio, así que bizitzazko ezin zaio geratu. Hostia, torpedatu du gure itxasontzi laguna? Bombarderoak kanpora. Listo, ondo, partida ona. Gauza gertatu da, ez nago grabatzen, Ez que justo gertatu da eraso bat, ez dakit zenbat minutu grabatu dudan egia esateko.
Berdin du. Baina, bueno. Hasiko naiz berriro. Bueno, hau da gure puntuazioa, ez dago hain txarto... Bueno, ere izan ditugu multa. Nego- Lamiatu behi jotxagatik, baina eskurazki beraiek sartu dire erditik. Neu 30.000 puntu egin ditut oraintxe bertan partido honetan. Ez dago batere txarto. Ez dago. Prest? A ver... Prest. Kongorekin. Vale. Eta tiro saspi bat, ahi. Ai. Vale, ni naiz Japonea itxasontzi bakarra. Kotin zuer, pizkoat, Alemaniarra. York, ingelesa. New York, Amerikarra. New Mexico, Amerikarra zeurazki. Nego Amerikarra eta Blizkabika errusiarra dirudi. Izan daiteke, baina nire partidan behintzat badirudi bakarrik dagoela ingeles bat. Batxera, Nitxoratera. Principios erdigunera. Gero mapena doa tierren arabera batzuk edo beste batzuk izango dira. Ja, suposatzen dut. Bueno, ia dagoen panan zinezea eta jolazten alduan Yamatoarekin. Berriro. Ez ditut ikusten eta ez dut guztoko hori. Vale, B libre dago, Vale. Aurkitu dut bat, bi itxasontzi. Vale. 23 kilometro, ez garelako heltzen. Bombarderoak topatu egin ditut. Eran de beste itxasontziak. Negazkina kanpora. Joango naiz, torpedoen bila. 20 kilometro, 20. Kontuz bombardero Heltzen batzuk biltzen gara. dira, Zaiatu gara mendik ia ematen diogun, Osea... Eta etxarongo dugu. Eta zenbat kasa. Noiz baita iritsiko dira. Edo ez. Vale, ondo. Horrein doa zeltzen... Ez. 12 segundu kalkulatzea ez da gauza erreza. Ondo! Destrutore bat urperatuta. Ondo! Ostia, larritzen hau nire kasak bidale dizkidatela pikutara. Bueno, ez dago de hain urrun ere. Akoresatuen gauzarik onena da, osea, egin te la tiro ia, osea, punta batetik bestera. Tampoco te pases. Akorazatuaren arabera. Eta gero dago Kongo kantai kolekzionen. Hori dela, puro amor. Osea, Kongo bezalako neska bat aurkitu izango zen, osea, impresionante. Osea, almiranteak dauka sorte bat, que se le va la olla. Ja,
Bueno, osea, da ingelesa eta japoniarra da mezcla. Ala, Hostia, kasa... bukake... Gehiagi daude. Burning Love. Ala. Venga. Kasa horiek... Bueno. Zuzenekoa ikusten zaudeten jarraitzailde maiteok, oraindik agian ez duzu jakingo, baina noizbait, Robot Egiliam eta Lasto Txapel, Kantai Collectioneko cosplayak egin nahi ditugu, bera izango da Kag eta Nick Kongo eta Artillero Dale Fuego Hombre! abera ausartuko gara. Hombre! Noizbait. Noiz? Datorren urtean, 5 urte barru, Kasa horiek apurtu, mesedez, porque... Jodituko naute asko. Hori bai, osea, armadurak, osea, kainoiak eta horik ez ditugu eramango. Ala... Hori izango da ikusteko espektakulo bat. Oh, bai. Espektakulo handia gainera. Baina hori izango da, osea, epikoa ez, urrengoa. Hori bai, abesta horretik jakingo dugu jendeari hobela dutela... bai, eta apoia jauzea edo. Alde egitea. Ez dugulako... Esango ez dugula bizatu. Geratu naiz kasa gabe. Kasa horiek apurtu behar dituzue bai edo bai, Alan edo lan. Kasa horiek daude fastidiatzen nahikotxo. Eta mentzio espezialez badugu tongazo. Hombre! Ala, zua... Kontos bombardero bateko zu gainean. Ni nago iai akabatuta. Nik ezin dut asko egin... Bueno, minutu bat irauten badut... Zeo zer egin dezaket. Horiko ditut egazkinak, baina printzipioz... Kasa horiekin erditik ezin dut asko egin. Ala... Eta bakarrik nagoenez, kristoneko... Nire egazkinak badoaz bidea, baina... Zu jasa jasaten ari naiz. Nire egazkinak bidean doazte, baina... 24 segundu, geisten... Uste dut ez naiz helduko... 17 segundu, 16, 15, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ez dut lortu. 7 segundu batik. Robotegilan orain mendegatu behar nauzu. Ni egin dudan moduan. Zehatuko naiz egiten ahal izango dudan guztia, baina... Bale, eman diot, zutea... Bai, lasai. Inutilizatu egin diot zehozer... Hemen bitartan joango gara robotegilanen itxasontxea ikusten. Bote salbabidak baditu, egazkinak azpian. Egazkin asko, egazkin nola bidala aldituen pide bat egazkin plataforma invisible batekin. Baina bueno. Ondo. Hori ikusteko primizia izango dugu. Vale, bimolizatu diot... Zera... Direkzioa. Robotegilia merria zurekin. Sí, pues... Ondo. Torpedero bakarra eta bombardero bakarra garatzen zait. Joango naiz itxasuntxe horbiltzen gero estampatzeko. Lehen ikusi dugu orain, agertzen da egazkin bat agertu dela bapatean. Osea, ja ez du aterrizatu, agertu da bapatean orain ikusi duzuen moduan. Eta aurrera doaz.
Oso ondo. Da hegazkinontzi mamu bat. Vale, ondo. Hau irabazita dago, pero... Zuitzantzuntziak ez dauka kainoirik? Ditu antiaeroak eta ez du kainoien bat daukan, pero baina nik ezin ditut erabilidea automatikoak. Igual mejorretan, nik ikusi ditut onelako itxasontziak mini kainoiekin. Dituzte antiaeroak eta gero dituzte kainoi, bigarren kainoiak, baina dira automatikoak, nik ezin ditut erabili. Ikusi ditugu hegazkinak oraindik hurbilago. Hau ez dut inoiz ikusi eta orain jakin dezake zer sentitzen den hegazkin baten moduan egitea. Begira ze hegazkin polita. Ostia. Bombarderoa akatu egin didate. Eta torpederoa ziurazki, bai. Hala, eta ikusi duzuen nola hegazkina eman dioten eta birrindu egin dela. Eta bueno, listo. Orain egingo duguna da itxasontzia urperatu, osea, estampau. Eta listo. Eltzen bagara, eta claro. zen hegazkin moita bedaltzen duen orain ikus dezagun zuzenean. Bat bera bez ez eskidarako geratzen. Así que, bai. Vale, ba ikusi dugu nola robotekilanen azken hegazkina joan den pikutara. Ez, baina orain egin dezakedana da itxasontzia estampatu. Bueno, a ver. Hagan ere... Biak orasatu eta bi kruzero, hegazkinontzi baten kontra eta korasatu baten kontra. Bueno. Bai, egin dezakegu. Gainera, berrogeta mila punto egin ditut hegazkinekin. Hemen ikusten du kruzero bat hegazkinontziria tiroak egiten, eta antieroak no punten duten. Bueno. Hegazkinontzi hori asko ezin dago egin. Bai, ditu horrein bombarreo eta pesteak, baina, bueno, ezin ma. Animo lagun. Ez que supergeldu ba, 15 kilometro orduko, 15 nudo. Oso geldua da. Animo lagun, zure konfiantza dugu. Urperatu dute. Bizitza gehiena dauka gainera. Ez nauterako inori ikutu. Jarraitu hegazkinontxe tiroak egiten, asmatzen. Ondo. Eta badago, irabazi dugu. Primeron. Bueno. Uncharted ez da joan, kapikua lortu dugu. Claro, nik egin ditut betu. 5 impactos en el objetivo. 3 impactos en el objetivo, o sea, torpedak eta bombak. 2 derribos. Una incapacitación, un destruido, 3 incendios y 4 inundaciones causadas. Vale, ni egin ditut. 13 impactos en objetivos. Lau hegazkin derribado. Itxasontzi bat destruido. 3 incendiado. 4 defendido eta 51 bat impactos en el objetivo. Ondo. A ver, itxaron, árbol tecnológico. A ver, módulos. 1500, vale. Gutxinengoa 1500, vale. A ver. Kumarako behar ditugu 1112 puntu. Boren joango naiz kruzero batekin. Tenryurekin. Ez daki segerten zen nire OBS-ari berriro ere gauza gerdina gertatu zaiolako. Peitarik ez. Prest? Oz ez dut ulertzen. Prest? Itxaron. Bai, prest. Venga.
hemen pizkat gehiago. Territar arte edo. Vale. Edo sortzitar arte, porque total pisa bez ez daukat. Gero jarri beharko ditu dio guztiak batean eta listo. A ver, cargando datos. Hombre, berez akurazatuak igual emozio gehiago dekote eta alakoak, egazkin ontxak baino, baina egazkin ontxak dira taktikoki ikuspuntu horrena dekotena. Hori bai. Bale, hasi naiz Kongorekin, oso ondo. Hartu nahi nuen Tenryu, eta dut Kongo. Ba, Kongorekin. Barkatu lagunok hau izan da... Ez dakit nola esan. Ba, ez dudela hartu Tenryu eta badago. Despiste. Vale, hau bai da dominación. Nik eskin honetara joango noiz, abidez. Joango ara... A ver... Eskerreko flankora. Bai. Vale, ona, eta ona. Azkina kanpora. Hori ikusten ditugu geu roboten hegazkinak aurrera joaten. Bai. Bale, Charlie dirudi utxik dagoela momentuz. Mapa honean galdut nuen partida bat. Bale, listo, topatuta. Maparen punta batean nengoelako. Eta ez nintzelako heldu puntuak lortzeko. Vale, ya está. Vale, casa el gatoste. Vale, sí está. Ondo. 8 kilometros. Hori da bombarderoak akaltzen ditudan. Vale, Juan. Laguntzera. Emango diogu... Joder. Uy. Qué acoso de cazas, chaval. Uf. Ondo zute bat, bombarderoekin. A ver. Vale, torpedo bat ere errapatu dugu. Vale, galdu ditut torpederoak. Bombardero bat salbatu egin da, vale. Nago laguntza behar dut kasekin, kasa hoiekin. Bai, laguntza behar ditut kasa hoiekin, baina ja. Atxerantza noa. Eso es lasai. Osa, movida ez da zuk atxera etortza, así que eta hortik zeruan zer doden kasa hoiek. Bueno, galdera bat ja zuzenean gaudela eta beste gunean hartu zitzai dara galdetzea. Zure urtebetetxeko bideo famatu hori, gutxi gorera... Pendiente daukat egitea, badakit. Kontuan daukat pendiente duda. Erakutsiko duzu hori Sherman eta hori nik erakutsi nizuen moduan Stug 3a. Ikusiko dut. Ez dakit, pendiente baka, ditut gauza batzuk, nahikotxo batzuk pendiente egiteko. Eta badakit pendiente egitu dala, baina... eske nago... bizitza gabe. Daramat bi egun esnatzen, osea, daramat orain arte egon naiz egun guztietan goizeko bederatzetan esnatzen, osea... Daramat aste tapiku langabezian eta aste tapiku zoramen osoa. Badakit pendiente egitu da egiteko, noiz beten egingo ditut. Ez dakit noiz ezaldu bi, baina noiz beten egingo ditut. Bueno, baina, bideoan jartzen baduzu bentsat nire opariarena, ondo gongo zen.
Bai, hori, bai. Hori jarri nahi nuen hemen hori nagaiotik hurbil, baina ez daukat tokirik jartzeko. Dago nire logelan. Joder, berri zute bat? Vale, zuntxituta. Guemen izango gara Jean-Claude Van Damme moduan, el patrullero. Ah, vale, osea, gaina direkzioa minduta. Erretzen ari naiz. Zuek ez erre lagunok. Ez birritan jarraituan orduan labidut lehen, eta gero berriz egin didate movida. Ondo, eta gazkina ezin da lurreratu zuteagatik edo iruditzen zain niri. Egazkina... Akorasatu hori. Egazkina ezin da... Laguntza behar gut, akorasatu horrekin. Egazkina ezin da lurreratu... Batzutan hemen laguntza eskatzea da, ez du eserterako balio. Egazkina ezin zen lurreratu zutea zela eta... Que bueno. Bueno. Ondo, aterriza así de repente mágicamente. Egingo dugu gaugamelako taktika. Flankoetatik eraso. Ni joango nahi zurbiltzen nire itxasontzia, estanpatzeko. Bueno, de Alejandro Magno egiten zuen moduan. A ver... Vale, hori zuntxituta. Bai. Vale. Guazen... Zera. Ui, ez digut eman gutxigatik. A ber, bestak orasatu hor. Ete gazkin ontzia. Maiorik biratxea bestaldetkoak. Non dago gazkin ontzia? Nire uste dut dagoela kuadrante horretan. Ostia, hori nahiko urrun harrapatzen dago. Vale, nago torpedora bidaltzen ara, Gatzen zaidan azkenengo gazkina. Ni nago New Mexico... Da, ezta, gazkin gabe geratu naiz. Zuntzitzen saiatzen horrela... Esan egazkinak dituzuela oraindik, bada espada. Ai, ama. Joder, me suba tal... La primera, o sea, el 2 de insertan me suba tal expresekoa eta bat batean hola, sin H y con tilde en la A. Horra. A ver. Itxasontzia plakatxera noa. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora. Kanpora naramate eta ez da kendu diatekila. Eta han urrunean, baina ez naizela heltzen. Eta negare gutxi dago, eta gainera gazkin gabe. Agur zenideak, agur lagunak, agur Euskal Herri, Aztu zait. osoari, ez egin negar, torpedoak emango dizute. Etorriko naiz egunen baten pozez kantari. Torpedoak jandituzu lagunenak. A ver, o sea... Pasatu dira nendotik bi torpedo izan da, what the fuck. Baten bat janduzu porque desagertu dira. Jutean. Janditut bi. Pues horregatik. O sea, ez dut ulertzen hau, o sea, oso surrealista. Ez egin negar.
etorriko naiz, egunen baten, pozaz kontadi. Ai, Euskal Herri. Gora Euskal Herri. Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Tokoton, tonton, Popom, ole. pom, porom. Eta nietirak ez dira heltzen. Indignatuta nago, pila bat. Nora zoaz eskual semea, itxasontzi horrekin eskutan. Vale, kontenedore bat irekiko dugu. OBS madarikatua, osea... Bestak ez gertatzen zaion, baina bueno. Conseguir contenedor. Guazen al... Sí. Azkenengo partida, ez? Pues bueno, ez dauka tinolako berdin zein nahi goduzun bezala. Nahi baduzu, apa, zabalduko dut, abrir contenedor. Ez, ezen nahi dut nire OBS-a dagoelako txarto ez. Hostia. Hostia, bostun Oso experiencia, bostun experiencia libre mandidate. Qué bueno. Pantalla y... hacer máxima del barco. Ni prest. Itxo, ni nago esperientzia, osea... Eta espero dut orain arazorik ez ematea. Vale, haunek igo du niveles... Hau, ba, espa... Bueno, Vale, ama 8.000 orain. Porto... Jo, mina egiten modu aliatu gero kentzen dizute esperientzia hori, esperientzia guztietatik. Montar... Da put bat frustrantea. Zer neuzu, azkenengoa egin? Bai, bada espada. Vale. Vale, prest. Prest. A la batalla. Y me han dit, he puesto una experiencia que, o sea, ni tan mal, Bueno, ez dago txarto. Zagoa tere txarto. Biba, o sea, bost bandera, bit motako bost bandera, bostun esperientzia azke eta ez dakiz zer gehiago eman dit. Euskara kanpora eta guazen dena korrikara. Kawachi, eso suena muy Bai, japo. orain bai jarriko dugu Tenryurekin. Osea, orain bai edo bai. Ai. Bai. No, lehenik eta hain, atzera. Avanti toda. Avanti. Vale. Kazak bera. A ver. Kruzeroen txarrena da ez dutela bizitza berreskuratzen berriro. Itxasontzia, eza, egazkin ontzia bez. Vale, be dirudi ez dagoela inor ben, dirudi. A ver. Horra tiro ingo dugu, bada espada. Vale. Aurkitu ditugu itxasontziak Bai, urrunean. neube. Nago bombarde eta torpederoak. Bombarde bat akatu dut. Gero pasatuko dizut irudi bat, osea, nire egin didala nahiko garazia. Gero pasatzen zitu Twitter bidez. Vale.
Gaina, segurazki filmea ikusi duzu. Edo agian ez dakit, baina, bueno. Suposatzen dut, bai, jode, nolako punteria txarra daukadan itxasontzi honekin. Eta eskibatu ditu, ostia, derribatu dizkidate kasak, vale. Destructorio niri eman diot severo. A ver. Porom, pobom, porom, pororororom, pororon. Porobom, pom, porom, prrom, pom. Prron. Eta lehenengo du gatapun, txin, pum, pum, pum. Probom. Oh, a ver. Robopopopom. Gainaitak dirudite zu artifizialak. Parrada pum, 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 prum. Venga ya. Derribatu egin dizkidate gazkin guztia. Prum. Osea, kasa guztia. ¿Qué dices? Ostia, gaude nahiko txartoa, partida honetan. Nahito txarte galtzen gaude. Ostia, eske gainera... Niri daukat hor kasa batzuk... Pororom. Niri dut hor kasa batzuk... fastidiatzen. Ni saiatzen nago torpedoekin gauzak frogatzen. Eski akorasatuak dira erabiltzeko errezenak. Bueno, errezenak. Vale, ondo. ¡Oh! ¿Qué avería la acabo de hacer, chaval? Kasa kabro joiek daude pilo bat jodiduten, baina bueno. Vale, ondo. ¿Por qué? Pero si no... ¡Vea, hombre! Claro, gertatu zaizu. Me han dio dala lagun bateri, claro, si se pone el puto medio de los... Ah, vale. Oso ondo. Es que erdian sartzen bada, pues ¿qué quieres? Ostia, me baina orain daude niri jipoitzen. Dago galduta, azkenengoa galduko dugu, benetan. Oraindik hau, bueno. Bai, aukeraren bat bai dekogu, Ez dut baina... ezer esango bada espada. Desde luego kasa horiekin niri molestatzen ezin dut asko egin. Es que... Bai oso gertatzen zerean nire oraintxe bertan. Kasa horiekin hor ezin dut bala ezer egin. Hau. Saiatu behar zarie... zukilda zaude, no fastidio... ez. Nire torpedoak doaz. Saiatu behar zarie bere gazkin ontzia topatzen. Nire torpedoak! Joder. Eman diogu, torpedoekin. Ondo. Vale, hor daude hor guztiak amotloiatuta gea baten bateria ematen diodan. Baten bateria eman barrio por cojones. A ver. Eskin behar dau pizkanaka. Bestele hemen... Eski hor dago... akorazatu bat edo kruzero bat. Vale, ondo. Bizitza gutxi falta zaiona. Eta pur bat moskeatuta nauka. Zentratu lehertzen... haien egazkin ontzia.
Venga, animo, torpederoak. Buah. Ni aia erdilda nago. Vale, ondo. A ver, zu. Lucero. Torpedo, Horra. torpedoak botata, ondo. Jatapun txinpun. Eso, ja berdin zait. Saiatuko naiz alik eta min gehiago egiten, eta listo. Saiatuko naiz baten bat nirekin eramaten. Saiatu urperatzen bere... Eta punto pelota. Saiatu urperatzen bere haien egazkin ontzia. Eta babesten Venga, da. nirea da. Eta, osea, enaiz bizik aterako, baina behintzat taldearen laguntzen saiatuko naiz. Saiatuko naiz haien egazkin ontzia urperatzen. Vale, ondo. Saiatu behar zara baita ere, ostia. Bueno, hil naute, baina behintzat nirekin bat eraman dut. Alfa hori babestu behar da. Eta listo. Gero eskatu dut alfa bat joku batena. Ezagutzen duzu du Total Accuracy Battle Simulator? Bai, Bata dute berdina, baina tankekin. bai, ezagutzen dut, entzun da daukat. Bueno, ez da inbarregarria, baina ere oso ondo dago. Destruktore hori, korrasatu hori beto esan da. Ostia, nahiko joeduta gaude, Nahiko? Edo suerte asko, edo suerte Oso asko, txarto gaude. edo suerte asko deko Osa, nire... puntuengatik ere irabazten daude. Eskortruko dago haien egazkin ontzia lehertzea lehenik eta behin. Eta ea suerte dauka nik egazkinekin baita ere eta itxasontziren bat urpeatzen duan. Bale, ondo, torpedoak botata. Aurkitu dut kamera libreko kamera. Ondo. Ibiltzeko hilda zaudenean, Ole, ole. nahi duzun toki ezberdinetan. Bale, immobilizatu dut, ondo. Baina erre badauka, joduta nago. Kauen tal. Zenbat bizitza geratzen zaio alfara itzultzen, urbiltzen ari den itxasontzia? Nora? Alfara doan itxasontzia. Alfara doan itxasontzia. Bilatzen nago. Ez dut ikusten. Akorazatu bada. Bale, orain ikusi dut. Laurden bat gutxi gora bera. Vale. Ondo, Hemen ondo. ikusten dugu Ondo, lehortu dugu haien. roboteren bere presa. O robote 8a da udardia. Bai, lertu behar dut, bestera galtzen dugu partida, Hori ikusi dugu nola eman dion, oso gutxi falta zaio. Ea torpederoak lortzen duten. A ber, non daude. Torpederoa... Ez dut ikusten oraindik, baina bueno. Alfan daude ia. Hor tiro egiten daude. Oh! Xe! Zontzitu duzu? Bai. Bai. dut. Hore gaztinak bueltan. Bale, Zaren bale. Esko dugu noritza zontziak jartzen diren. Ondo, Hala. orain lagundaldiot bestari. Bien! Irabazte iteke hau orain, joder! A ber, besteak. Eltzen nago. Bale, bat falta da. Laurden bat gutxi gora bera. Bale, nik igazkinak bidean ditut. Buah, remontada epikoa dao. Remontada epikoa, chaval. Beste itxasontziari eren bat. Etxaiarena zenbat? Ez, etxaiari laurden bat eta gure aliatuari oso gutxi. Bi Vale. toke.
Remontada Hemen dago épica. beste itxasontzi bat. Uf. Eta eskerrak beste itxasontzia dagoela asko kale egiten. A ber, torpedo bota dizkio. Ole! Dituta, irazi dugu. Ole, remontada epikoa amaierarako partidarako, txabal! Ole! Ba, bai. Akolasatu bat burperatu Kamera dut, libre erabilita eta bar. Eta bueno. Hostia. 326 puntu, 37.000, 486.000, oso ondo egon da. Bergota maika puntu egin ditut min. Nego, buah, Bueno, ez dago remontada, txarto. remontada oso ona, oso Epikoa. oso ona. Txituztut modulo berri bat jarria lezeka dela, bat ez hainbat. Baina igual... Eta orain, ikusiko du gauza bat, ikusterren bakarrik. Kumarako, falta zaizki, Vale. Zazpirondo 23 puntu. Kasako betu egin ditut. Hori bai. Bale, ba orduan hemen ikutsiko dugu, gaurkoz. Gaurko hemen utziko dugu lagunok. Remontada oso oso ona, oso oso epikoa. Espero dut guztok izan dituzuela. Partida guztiak irabazi ditugu. Oso joko erraza da hau niretzako, Oso joko, it's too easy for me. Joko Hemen errazegia. robote gilean da, izan du kriston goraka da. Hemen ni naiz el puto amo eta listo. Hombre. En fin, bi ordu nahiko ondo gainera egin ditugu bi ordu iaia, ordu bat eta horta mazazpi minutu dara magu, osea, zuzeneko polita baita ere luzeraz. Beraz, guztiok esan behar duzue, guztioi, badabioz esan behar duzuen, eskerrik asko egotegatik. Ea egiten dugu... Agur lagunok. Ea egiten dugun, le komentatu dizudanera, gutxi bat zu tobe zerbiltzen zuzenekoak egiteko, eta holan, bi aldetatik ikustea egin dezakegu. Hori frogatu beharko dugu hemendik aldugunean. Mi esker egotegatik, mi esker denoi, esan dakoa. Gustoko esan baduzue badakizue, eta zeo zer esan nahi? No, ez ebes, vale. Ba, urre batela unoka.